oso ona, entzuten gauena baino asko zobia, amesten gauen gaua da gau, arrasatekoak, aitera garrisak, oso posik, esan dago herrisak aldaketa gure dauela, eta oso posik dauz. Nola deke ezin sortzen da beharra, demanda berria, Bueno, nik uste dut, guk presmatu dugula herrixen gabezia batzuk, esienak nire, azken urtietan, gauza batzuk oso ondo indie, baina beste batzuk ez, eta uste dut herrixak ulertu dagoela hori, uste dut taldiak bera izan ikusi ondixo eki dagoela, zenzugarrizko taldia dugu hau, eta oso posi gauz, abixar lanera. Eta gobernabilidadia orduen segurtatu da dago, eh? Segurtatuta dago, baina nik beti izan dute moduen, harremanak nire artean, udalien gauzen alderdi politikoen arteko harremanak, ona izan behar da. Eta naiz eta gobernabilidadia bermatuta dugu, suposatzen dut, bai, Podemosekin, guk prest gauz, hemen behar dena da, herri hau aurrera eta Josuekin ulertzeko biderik egongo litzake? Eta horren partetik, izango duzue jarrera hon? Jarrera personala oso ona. Zorionez oso ona. Ikusiko dugu. Goiz da.